Bueno, kaixo denoi, ongi etorriak. Gaur egin behar dizuegu aurkezpen bat lekualdatze lehiaketa, aurtengo lekualdatze lehiaketa dela eta. E, Presentazio honetan esplikatu eta azalduko dizkizugu pixka bat nondik norakoak eta ze gauzak hartu behar ditugun kontutan, aplikazioa nola erabiltzen den. Eta bukaeran ere, dudak edo galdera ohikoenak argituko ditugu, baina hala eta guztiz ere, presentazioa eta gero dudaren bat geratuko balitzaizue, deitu ezazue estilasera, idatzi guzue e-mail bat, eta guk zuen kezkak argituko ditugu, bale? Bueno, hasiko gara aurkezpenarekin, eta, jakin behar da duzue, urriaren 26an agertu zela edo atera zela ebazpena, hasiera eman zitzaion lekualdatze lehiaketa honi, eta epeak urriaren 27tik azaroaren 17ra izango direla, bale? Departamentuko web orrialdean, instantzia betetzeko eta eskaera egiteko epeak horiek direla. Lehiaketa hau erkidego mailakoa da, hau da, Nafarroan bakarrik lehiatzen da, beraz, bakarrik hartu daiteke Nafarroako ikastetxeetan, eta ezin da beste erkidegoetatik ere beste inor etorri lekualdatze lehiaketa honetara. Bestalde, zer jarrot hemen, lehenengo behin betiko destinoa Nafarroan, lehenengo behin betiko destinoa Nafarroan eta lepa gainditu zenuen espezialitate eta hizkuntza horretan lortu behar duzu, bai? Lehenengo aldiz lekualdatze lehiaketan parte hartzen baduzu, izan behar da, opea gainditu zenuen espezialitate eta hizkuntza horretan, bale? Bale, nork parte hartu dezake lekualdatze lehiaketa honetan? Bale, badaude bi motatako parte hartzeak, bale? Alde batetik, pertsona batzuk, funtzionario direnak, derrigortuak daude parte hartzera, eta hauek dira, alde batetik praktiketan dagoen jendea, bai hemen ematen direla bi egoera, bale? Alde batetik, lagunduko diazu pixka abastatzen, baitan. Bale, praktikaldian dauden pertsona horien artean, izan daitek aurtengoek ez dute praktikaldirik egin behar, estabilizaziokoek. Baina iaz plaza lortu zuten pertsona horiek, praktikaldia egin behar zuten berez iazko ikasturtean. Izan daiteke egotea pertsonaren bat atzeratzea eskatu zuen iaz, baina lere iazko lekualdatze lehiaketan parte hartzeko aukera izan zuen. Orduan, hor dago aldaketa, gakoa, bai. Iazko lekualdatze lehiaketan destinoa lortu baldin bazuen, ezin dute parte hartu aurten lekualdatze lehiaketan. Zen nolabait lortu zuten behin betiko destinoa, baina provisionala da. Aurten bukatuko duterako praktikandia. Bai? Aldiz, iazko 2022-2023ko lekualdatze lehiaketan destinorik lortu ez zuten horiek derrigorrez parte hartu behar dute. Horiek dira egoera horretan, dauden bi egoerak. Eta gero beste alde, parte hartu behar dute derrigorrez, oraindik inoiz behin betiko destinoa lortu ez dutenak. Behin behineko destinoan daudenak. Bai estatuko kidegokoak, eta bai estabilizazioan hizkuntza perfilarekin atera zutenak. Gero bestalde, derrigorrez ere parte hartu behar dute suprimituak edo ezabatu diren plazak edo pertsonak. Horri buruz pixka eta horrenago azalduko dizugu, bale? Zer diren suprimituak. Dena den, beraien parte hartzea egina egon beharko luke, irua, ezta, baino lehen. Azaroaren 3rako egina beraz pertsona hauek, kaso gutxiago direnak, honezkero egina izango dute parte hartzea. Eta azkenik, badaude beste egoera berezi batzuk ere, derrigorrezko parte hartzea dutenak, adibidez atzerren egon badira, edo eszedentzia behartu batzuk hartu badituzte, kaso bereziak dira. Eta gero bestaldetik badaude borondatezko parte hartzea, bai? Funtzionara batzuk nahi dutelako, agian nahi duzulako ikastetxe aldatu, edo ikusi nahi duzulako aukera duzun edo ez, hauek dira borondatezko parte hartzea. Alde batetik daude hori behin betikoak, eta gero ere badaude beste egoera batzuk, beste eszedentziak, hautatutako eszedentziak edo hartzen dituzten pertsonak ere daukate borondatezko parte hartzea. Bai? Orduan, derrigorrezko parte hartze horretan daudenak, esan dugun bezala lehen, praktikaldean daudenak,
ez dute inongo dokumentaziorik aurkeztu behar. Zen beraien nota da aurreko oposaketetan ateratako nota hori, nota final hori, nota horrekin parte hartzen dute. Beraz ez dute meritorik edo horrelakorik presentatu behar. Aldiz, behin-behinekoak direnak, zerbait berezia dute eta da urtero parte hartu behar dutela behin-betiko plaza bat lortu arte. Hori da beraien berezitasuna. Nahita nahi ez, esan dugu derrigorrezko parte hartzea dutela, beraz urtero parte hartu behar dute. Eta gero, derrigorrezko parte hartze honetan amankomuna dutena da, lehen esan dugun bezala, bakarrek Nafarroan lehiatuko dutela, eta plaza lortutako espezialitate eta hizkuntza horretarako. Hortik zerrenda bat osatu beharko dute, ikastetxe guztiak zerrendatu beharko dituzte, guztiak, beraien zenbakiraino dauden guztiak. Ez badituzte aukera guztiak jartzen, gerta daiteke eta gertatzen da noizean behin, ofizioz plaza bat ematen dizutela, hau da, plaza forzoso bat edo ala behartuz, plaza bat hartu behar duzula. Demagutzu zaudela 70garrena, baina zu jartzen dituzu 75 plaza, ze badira batzuk ez dituzunak nahi. Jarri behar dituzu, ze gerta daiteke, esatea, ez duzu jarri, guk orain, eta urrenkera, gainera beraiek erabakiko dute urrenkera, izateta alfabetikoa, orduan hobeda zuk zeuk oso ongi pentsatzen ez, eta 77 aukera izan, beti izango zu zerbait hobea zentro batean edo bestean, orduan hori egitea komeni da. Eta gero azkenik beste berezitasun bat da, plaza egokituzkero, bai praktikaldean daudenak, bai behinekoak ezin diozuela uko egin plaza horri, gustatu ala ez, urrengo leku aldatzeleak eta arte, ezin duzuela uko egin plaza horri. Horregatik nabarmentzen dugu, aukera guztiak, zure espezialitate eta hizkuntzako aukera guztiak markatzeko. Ze bestela hori ofizioz eta ezin diozu uko egin, ematen dizutenari. Hori da. Eta gero badago, lehen esan bezala, borondatezko parte hartzea, hemen ditugu bi kidego, alde batetik daude maisu maistrak, eta berek daukate aukera parte hartzeko dituzten espezialitate guztietan. Aurretik ere habilitazioak eskatu daitezke, eta orduan, gerta daiteke hori espezialitate batean, baino gehiagotan parte hartzeko aukera izatea. Eta urrenkera horretan ere zu jarri dezakezu, lehenengo jarriko du, lehen hezkuntzako plaza, eta gero jarriko dut baskuentzeko bat, adibidez. Horrela habilitatua baldin bazara. Eta gero daude, bigarren hezkuntzakoak, oposaketako espezialitatean baino ez parte hartu dezaketela. Ez dago hemen beste... Lanbide heziketakoen kasuan berdina, bigarren hezkuntzakoak bezala. Hori da. Eta behin betikoek, uko egin aldiote prozesuari, zuri esleitzen dizute plaza bat, eta esatu duzu, damutu egin naiz, ez dut aldatu nahi, orduan dauzkazu 5 egun natural edo habil edo nola esaten diote euskeraz, ez etza emateko, uko egiteko, orduan edibili behar da, uko egiten badiozu prozesu guztiari egiten diozu uko. Eta kontutan hartu behar duzuela, destino berria lortzen duzunean, hainbat punto galtzen direla. Dela zentroan zenuen antzinatasuna, hori galdu egiten da. Ez azkenan honekin bilatzen dena da, alik eta mugikortasun gutxien egotea, eta estabilitatea ematea zentroi, ez? Honekin, aipatu gorputzean duzun antzinatasuna hori ez da galtzen. Ze hori izaten da galdera ohiko bat, gorputzeko antzinatasuna ez da galtzen, baina zentroan duzuna, bai. Eta badakizue urtez urte, gero baremoan ikusiko dugula, haunditu egiten da urte bakoitzeko puntuak. Hau da, urte bat edo bibaldin bazaude, bakarrik 2 puntu lortze dituzu urteka, baina ja 4 urtetik gora baldin bazaude 6 puntu dira urte bakoitzeko, orduan, hor nahi dena da estabilitate hori lortzea. Gero ikusiko dugu dena den baremoaren atalean, puntu bakoitzak ze puntuazio duen. Hori da, xeago ikusiko dugu. Eta hori daukagu hemen kaso berezi bat, esan dugu lehen, egia esan pixkat berandu gabiltza hitzaldiarekin, pentsatzen dugu honetan zonden pertsonak adi egongo zirela, CPA urriaren 27tik azaroaren 3 da. Zer dira suprimituak edo ezabatuak? Gero plantietan ere ikusiko dugu gutxiagotzen den lanpostu bat edo desagertzera doan lanpostu bat, ez? Nahi baduzu pixkat. Hori, Angelak aipatu duen bezala plantilletan, seguru ikusi duzuela kasuren batean, minus batean agertzen dela plazaren bat. Horrek esan nahi duena da, ez dagoela karga nahikorik pertsona horrentzat ikastetxe horretan.
Orduan nolabait pertsona horiek dute nolabaiteko lehentasuna, haien destino definitiboa galduko dutenez, badute nolabaiteko lehentasuna ez parte hartzeko eskubidea. Baina hortarako lehenengo eskatu behar dute haien plaza ezabatua izatea. Ezabatzeko eskaera egiteak suposatzen du hortik aurrera plantillan ja ez dela agertuko plaza hori. Bere lanpostua erabat desagertuko dela hortik aurrera. Eta horrek baditu ondorio batzuk. Eta alde batetik eskatu dezakete lanpostua ezabatzea, eta behin hori eginda parte hartu dezakete lekualdatze lehiaketan lehentasun eskubide batekin. Lehentasunezko eskubide horrek aukera ematen die bai ikastetxean, bai zentroan, bietara edo baten edo bestean, beste parteiden aurretik nolabait parte hartzeko, lekualdatzean. Horregatik esaten dugu dela lehentasunezkoa, baina aldi berean arrisku batzuk baditu, ze igual ezin duzu egoera erabat kontrolatu, orduan izaten dira kasu nahiko zehatzak eta komeni da egoera osotasunean aztertzeta eta lasai aztertzea. Orduan, egoera honetan dagoen jendea, gomendatzen duguna da sindikatora deitzea edo bestela departamentuarekin zuzenean kontaktuan jartzea. Dena den, esan dugun bezala, aurten ja epea pasada, supresio askatzeko epea pasada, azaroaren 3an bukatzen zen epea. Orduan, ez gara gehiago sartuko gai honetan. Baina hori jakin, badagoela jendea agian lehentasunaz parte hartuko duena lekualdatze lehiaketan. Hori da. Aurtengo lekualdatze lehiaketak berarekin batera ekarri ditu, normalean izaten da prozesu nahiko errepikakorra urte batetik bestera, baina aurten estabilizazioa eta pailegea dela eta aldaketa batzuk egon dira prozesuan. Izan ere, atzerriko hizkuntza profila duten plazak lehenengo aldiz sartuko dira Nafarroko hezkuntza sisteman. Orain arte zeuden, baina zegoen oso arautua. Eta orain bai, eta hori, orain pertsona horiekin sortu dira egoera berri batzuk. Estabilizazioaren bitartez, PLE, perfil de lengua extranjera izeneko postuetarako izendatutako pertsona horiek, soilik plaza lortu duten hizkuntzan eta espezialitatean parte hartu dezakete. Ze beste pertsonek parte hartu dezakete atzerriko hizkuntzako profila duten plaza horietara? Behin betiko destinoa dutenek. Orain beti ere perfil hori baldin badute. Hau da, behin betiko destinoa duen funtzionario, duela 10 urte funtzionarioa den pertsona batek ingleseko titulazioa baldin badu, parte hartu dezake lekualdatze lehiaketan eta markatu ingleseko hizkuntzako tituloa profila eskaera duen plaza bat. Estabilizazioan PLE plazak lortu zituztenak bezala. Bi hauen artean lehiatuko dira baldintza berdinetan eta baremoaren arabera ordenatuko dira. Aldiz, aurretik funtzionariak izan diren pertsonak, baino oraindik behin-behineko destinoa ez dutenak, hoiek ezin dituzte PLE profila duten destinoak markatu. Eta lehenik eta behin lortu beharko dute destino definitiboa, plaza lortu zuten espezialitate eta hizkuntzan. Pixka bat, hau da, aurtengo deialdiak duen berrikuntzarik nabarmenena. Hemen azalduko ditugu plantillak. Jarri ditugu alde batetik, aurtalen hezkuntzako ikastetxe bateko plantilla hartu dugu, eta gero bigarren irudia da DBH-ko ikastetxe batena. Orduan, adibidez, lehenengo irudian, markatuko dut, hau da Dosillako ikastetxeko adibidea hartu dugu, eta adibidez, hemen jartzen du, edukazion fisika, hizkuntza erderaz, eta plantillak, lehenengo bi zutabeek erreferentzia egiten diote plantillan dauden plaza kopuruari, eta hauek izan daitezke arruntak edo ibiltariak. Kasu honetan, hartuko dugu bigarrena, pixkat errazago delako. Edukazion infantil castellano, kasu honetan zesaten digute plantillan daude 2 plaza. Arruntak direnak eta ibiltariak 0. Urrengo zutabean binakadoaz, urrengoan ikusten dugu. 2 hauek ea dauden beteak.
Kasu honetan, beteak daude biak. Vale? Arruntak dira, hemen bezala, bi arrunta, hemen bi arrunta hauek beteak daude. Eta hortaz, azkenekoetan, utxik daudenak adierazten direnez, utxik daudenak 0 dira, ja ikusi dugulako beteta daudela. Hurrengoan, educación infantil castellano, baina ingleseko profila dutenak. Esan dugun bezala, hauetara parte hartu dezakete, bai profildun plaza lortu dutenak estabilizazioan, bai behin betiko destinoa duten funtzionarioiek, profila baldin badute. Hemen ditugu bi plaza, arruntak, direnak bi plaza, beteak bat, utxik bat. Orduan, hau betetzea, beteko dute seguronik leku aldatze lehiaketan. Hau lortzea, errazagoa da, hau lortzea baino. Baina, alere, gomendioa da denak markatzea. Bai, zeren, ze pasa daiteke, gerta daiteke, plaza okupatzen ari den pertsonak parte hartzea eta eskatzea beste toki batera mugitzea. Orduan hemen sortuko litzateke plaza berri bat. Bale? Beste gauza bat aipatzeko, hemen adibidez dugu plus bat eta minus bat. Honekin ze adierazten digute. Educación física castellano plantillan berez egon beharko lirateke 0. Eta dago pertsona bat gainetik. Bale, ez dago karga nahikorik ikastetxe honetan pertsona honentzat. Okupatua dago bat, horregatik hemen dago pertsona bat gainetik, bai beti da pertsona bera. Eta utxik minus batean dago, bai, zesan nahi du honek. Pertsona honek eska dezake supresioa. Bale, eta gero, aipatu dugun bezala, parte hartuko luke lehentasunez, bai ikastetxera, bai zonaldera. Bale? Eta horiek dira eman daitezken kasuak plantilletan. Dena den, hori betikoa gomendioa, parte hartzea ze plantillak dira behin-behinekoak eta aldaketak egon daitezke. Bale? DBH-ko plantilla hartzen badugu, berdina da. Zutabeak pixkatez berdin egituratuta daude, baina berdina, adibidez. Hau da burlatako askatasuna, filosofiako espezialitatea hartu dugu, euskeraz da hau, horregatik castellanoko zutabeak, 3 zutabeak utxik daude, eta euskerakoan ikusten dugu plantillan 2 okupatuta bat, libre bat. Vale? Hau da, plantillek ematen diguten informazioa. Dena den esan dugun bezala aldakorrak dira, eta aldatuko dira, leku aldatze lehiaketarekin. Bai. Vale. Badaude lanpostu batzuk ofizioz esleitzen ez direnak, eta hauek zehaztuta daude deialdiko 5. eranskinean. Maisu maistrenkidegoan, ofizioz derrigorrez edo esleitzen ez diren lanpostuak dira lanpostu bereziak, helduen irakaskuntzan aritzeko diren lanpostu horiek, edo gutxiengo kulturalak, zonaldeko entzumena eta hizkuntza, gero aparte DBH-ko lehenengo eta 2. mailan emateko diren lanpostu horiek, ibiltariak diren lanpostuak ere ez dira derrigorrezkoak, kartzelakoak ez da ere, eta atzerriko hizkuntzako edo perfilen bat duen plaza horiek ere ezin dituzte ofizioz esleitu. 2. hezkuntzan eta lanbide heziketan ezberdinak dira. 2 kasu hauetan, derrigorrezko espezialitatea edo profila duten plazak ezin dira ofizioz esleitu, atzerriko hizkuntzako profila duten plazak ez da ere, eta ambitoen barruan dauden plaza horiek ez da ere. Bale, eta azkenik nabarmendu eskaera parte hartzea orain egin behar da. Eta plantillak ikusi ditugunean, aipatu dugun bezala, plantilla horiek ez dira behin betikoak. Bai, orduan, alde batetik egon daitezke plantilla horietan aldaketak, horregatik esaten dugu eskaera itxuan egiten dugula, ze ez dakigu benetan zein den plantillen egoera, eta aparte, pertsona baten parte hartzeak sor ditzake utxuneak. Eta gero aldaketak eman gainontzekoen esleipenetan. Pertsona batek plaza bat okupatzen duenean momentu honetan, parte hartzen duenean leku aldatze lehiaketan eta esleitzen badiote lanpostu beste destino bat, sortuko du bere orain arteko destinoan utxune berri bat. Eta horri
deitzen zaio erresulta. Bai? Dira sortzen diren plaza hutsak. Bai? Eta hori izango litzateke gutxo gora bera. Bai, esan hori, resultak ezin direla jakin, ez? Azkenean zu parte hartzen ari zara eta zuk agian gutxune bat utziko duzu, baina zure plantilletan ez da hori ikusten. Orduan, bueno, horregatik azkenean zu jarri behar dituzu interesatzen zaizkizun plazak. Egon zeron edo batean edo interesatzen zaizuna. Bai, hori da, egon daiteke, zuk igual ikustezu plantillan zeroan, eta orduan ez du markatuko, baina ez egin horrela markatu. Benetan interesatzen baldin bazaizu, markatu ze gero aldaketak egon daitezke. Bai, eta hori resulta horiek sortu, edo behin betiko plantillak argitaratzean ere aldaketaren bat egon daiteke jubilazioaren bat egon delako, edo gutxi izaten dira, baina, bueno, egon daitezke aldaketak. Orduan, gomendioa, hori markatzea, interesatzen zaizkizun guztiak, naizta 0 plaza daudela ikusi, plantilla. Esan beharroen ere, ez dakit gero aurrerago errepikatuko dugun, oso garrantzitsua dela, behin betikoa bazara, jartzea bakarrik benetan interesatzen zaizuna. Behin-behinekoak ez, zeren horiek jarri behar dute zerrenda guztia, orduan tokatzen zaizue jartzea berrituzuen guztiak. Baina behin betikoa zarenean, ongi pentsatu behar da ere zer jarri behar dut, zer jartzen duzun, ez duzu jarri behar, bueno, agian bai ez. Osea, benetan parte hartzen baduzu, borondatez, jarri behar duzu konta handiz, nahi duzuna. Gero igual pixkat honetan sakonduko dugu, baina ideia hau izan dezazuen oso argi. Jarri behar duzuna, izan behar dela, benetan hartuko zenukena. Bai, bale, zergatik esaten dugu hau, imaginatu, nik du behin betiko destinoa, eta markatu ditut nire parte hartzen 10 aukera jarri ditut. Baina benetan interesatzen zaizkit bakarrik lehenengo 3. Eta ateratzen da behin-behineko ebazpena, eta niri esleitu didate nire bigarren aukera. Haze ongi, primera, pozpozik, ospatzen dut, baina, gero, eta horrekin konforme nago, orduan segitzen du prozesuarekin aurrera. Ze bestela ez banago konforme, behin betikoa izan da, aukera dut uko egiteko prozesuari. Baina, konforme nago, erabakitzen dut aurrera segitzea. Eta gero batean, behin betikoa argitaratzean, sorpresa, aldaketa bat egon da, eta jaziaten nire bigarren aukera, eman diate, nire 9. aukera. Eta orain, igual, nire 9. aukera, baloratzen dut, agian ez dela gehiago interesatzen, edo ez dela benetan aukera ona niretzat. Baina momentu horretan ezingo dut uko egin. Orduan, borondatezko parte hartzea dudanez, badut privilegio hori edo markatzeko bakarrik benetan interesatzen zaizkidan horiek. Horregatik, kontuz, zegero aldaketak egon daitezke. Erresulten bitartez, edo pertsona batek uko egin diolako prozesuari, eta hau azkenean da, domino efektua sortzen da. Baten aldaketak eragiten du beste pertsona askorengan. Orduan, kontuz ibili eta behin betiko egoera baldin bazaudete, behin betiko destinoarekin, markatu bakarrik interesatzen zaizkizuen horiek. Bai, kontutan hartu gero puntua galduko dituzuela, eta gero puntu horiek berriro lortu arte, denbora pasatu behar dela, eta agian plaza horretan 2, 3, 4, ez dakizu zenbat urte egon beharko zaren. Beraz, ongi pentsatutakoa izan behar da erabaki hori. Bueno, orain kontatuko dizuegu pixka bat, segurazki ikusi duzuen, nola den aplikazioa barrutik, ez, edo departamentuko aplikazioa nolakoa den. Bale, sartzen zaretenean, eta tramitazio botoiari ematen diozuenean, aurkituko zarete honekin, bai? Hemen ikusten duzue, kidegoa berez jarrita gertuko zaizue, ze kidegokoa zareten, eta hemen 2 aukera izango dituzue klikatzeko, bata ala bestea. Honekin sartuko gara, ez da? Bai, kontatuko dugu. Lehenengoa zanduko dugu aplikazioa eta gero... Orokorrean, bale. Bueno, pues hemen gero kontatuko dizu, hau honek merituekin eta aurkeztu zuen dokumentazioarekin dauka ikustekoa, gero hemen ikusiko dituzue zuen datoak, hemen ikusiko duzue ze espezialitateetan parte hartu nahi duzuen, bai? Hemen bai, hemen dago desplegatua. Hemen klikatuta ikusten duzu, kasu honetan gutako batek egin du eta guk daukago aukera espezialitate guztietan parte hartzeko. Horra gertzen da, bai, igual imaginatu pertsona horrek lortu zuen plaza aurrezkuntzan, baina gero bazeukan ere lehen hezkuntzako titulazioa eta orduan aurkeztu zuen habilitazio prozesu batean titulazio hori eta onartu zioten. Orduan momentu honetan berak badu habilitazioa espezialitate guzti horietan parte hartzeko. Eta horregatik desplegablean ateratzen zaizkio 6 aukera horiek. Bai. Orduan egin behar dena da klikatu interesatzen zaizun espezialitatea eta beti eman behar zaio
honi, importantea, gorde. Gorde. Vale? Bizketa. Gero erabakitzen duzula, markatu dut aurrezkuntza eta nahi du gorde. Vale, gordetzeuzu. Baina lehen hezkuntzakoak ere interesatzen zaizkit. Berriro, ireki desplegablea, markatu lehen hezkuntza eta berriro gorde. Bai? Orain bururatu zait oso importantea dela, aplikazionetan gaudenean, egiten dugun lana aldiro gordetzen joatea, eta hobe da ez ustea irekita eta beste gauzetara joatea, baizik eta borradoreak sortzea. Badago aukera borradoreak sortzeko. Zer gertatzen da, denbora gehiegi pasatzen bada, aplikazioak egin dugun lan guztia bertan bera uzten du, desagertzen da. Orduan, bueno, pues, 70 plaza jarri behar badituzu eta 32 jarreta bazen dituen, imaginaziozu zer denez aurkitzea galdu dela zure lan guztia. Orduan, aldiro, borradoreari, hemen, ez nago zuzenekoan. Hemen agertzen da. Hori da, zirriborroa gorde. Hori da. Botoi horri eman eta, programak orduan gordetzen du egin dugun lan guztia, hori oso importantea da, bai. Gero hemen daukagu ere hizkuntza aukeratzeko, eta hemen lehentasunezko eskubidea da, lehen Maitanek azaldu duena suprimitutakoen kasuan, aukeratu aldela zonaldera, zentrora edo ikastetxera, ezta? Edo ikastetxera, baina, hau berezia pasatu egin zaigu, bai. Eta hemen hasten garaia, legeko aldatze lehiaketako eskaerak, bai? Urrengo pestainan, urrengo pantailan, hori da. Hemen ikusten dugu eta jarri dugu azuek ikusteko 4 aukeraia hartuta, ez barkatu. Bai, 4 espezialitate markatu ditugu eta hemen behan ikusten da. Hori da. Hemen daude, ez? Hemen, bai. Hemen adibidez. Bai, tudela jarri zuaio, etxearrean anaz eta tudela, bale. Eta ikusten dugu nola tutera, lehenengo klikatzen duzu herrialdea, ez daitekela herri txikian eta eskola bakarra izatea, ala tuteraren kasuan, eskola bat baino gehiago dagoela. Orduan, hemen desplegablea irekita, ikusten dugu tuteran dauden eskola guztiak, aukeratu behar dugu, gero ea nahi dugun lehen hezkuntzan, aurrezkuntzan, bai, da nahi dugun espezialitatean, eta hemen pixka eta aurrerago, aukeratzen da hizkuntza, bai, hizkuntza. Eta azkenik, itinerantea den edo ez, erabakitzen dugu, itineranteak aukerazkoak dira. Hau da, ez gaude behartuta itinerantzia bat hartzera. Baina interesatzen bazaigu zeren, nahi dugu zentro horretan egon bai ala bai, itinerante izan edo ez, orduan 2 fila markatu alditugu. Bat itinerantzia gabe eta horrengo bat itinerantziarekin. Bai, eta azkenik, plaza elebiduna bada edo profila baldin badugu. Hizkuntza profila duten plazaietan zehaztu behar. Hemen jartzen du elebiduna, baina nobeto esan da profila duen plaza bat da. Hemen klikatu behar dugu. Bai, zerbait gehiago nire? Bai, aplikazioak ez du kribarik egiten, bale? Aplikazioak uzten du edozein aukera markatzen, naiz da erreala ez izan. Baina gero, esleitzerakoan, bai esleituko dira bakarrik errealak diren lanpostuak, plazak. Orduan, kontuz eta hartu denbora, lasai hartu eta markatu benetan plaza den bezalakoa. Bai, hau da, adibidez, Angelak aipatu duena, ibiltaria baldin bada plaza, eta horrela gertzen bada plantillan, zehaztu ibiltaria dela, ze bestela, zuri interesatzen zaizuna hori baldin bada, gero aplikazioak banaketa esleipenak egitean, ikusiko du, eta zuk ez duzu klikatu ibiltaria dela, ikusiko du ez duzula interesik adierazi plaza horrekiko, orduan, saltatuko du. Eta ez dizute inoiz esleituko. Orduan, markatu behar diren bezala. Baina kontuan hartu hori aplikazioak ematen duela aukera edozein gauza idazteko, eskatzeko. Bai, agian kontroversialena da itinerantzia duten plazen. Ez batzutan sortzen da duda, baina egongo da itinerantzia ez da egongo, hori batzuetan badakigu, ezagutzen dugu herri horren egoera, edo bakanteen tokean adierazten du, plantillen adierazten du, baina hori gogoratu, 0 markatuta egonda ere, baldin badago plantillan beste lehenengo zutabean, sortu daitekela, bale? Ordan horrekin pixka bat harretaz begiratu behar da. Dokumentazioa, ze meritoak edo nola aurkeztu behar diren, lehen azaldu dizu eta zudela 2 puntutxo klikatzeko bata edo bestea, bata da jartzen du ofizioz berretxi, honek esan nahi du, zuk onartzen duzula, departamentoak egiten dizun proposamena. Ikusiko dugu berratzera, hori da, hemen da. Bai, orduan, hemen daukagu adibide bat, borratu ditugu datu errealak, bai, hemen berez ikusten dira zenbakiak, ze puntuazioa daukagun. Orduan, guk hemen esaten duguna, hemen klikatuta, onartzen dugula puntuazio hau, departamentoak ematen diguna.
Hemen klikatuz gero hori onartzen dugu. Izan daiteke esatea, ez nago ados, nik uste dut, merezimendu bat hemen ez didatela kontutan hartu, hau ez dagoela ongi, edo iaz zerbait ahaztu nuen. Kasu horretan, zerbait ahaztu bat zenuen eta ja pasatako urtetakoa baldin bada, orduan ez duzu berresten, ez duzu onartzen departamentuak egindako puntuazioa. Hemen klikatu behar duzu, baina orduan merezimendu guztiak berriro ere aurkeztu behar dituzu. Bale? Hori izango litzateke. Hemen pixkatu bat irakurtzen dela. Klikatzen baduzu lehenengo aukera, ofizioz berretxi, hor ofizioz sartuko dizkizute antzinatasun berria, eta apartezuk baduzu aukera, parte hartu zenuen azkeneko lekualdatze lehiaketatik lortutako merezimendu berriak sartu, eta 1.2, 6.4 eta 6.6 atalei dagozkian merezimenduak. Karrerako funtzionario izandako urte hoiei egiten diete referentzia, bale? Orduan, hoiek ez badituzu aurretik aurkeztu, baduzu aukera orain sartzeko, ofizioz berretxi klikatuta ere. Bai. Bestela, imaginatu, iaz parte hartu zenuela eta sartu zenituela karrera funtzionario zineneko edo interino garaiko tituloren bat, eta orain konturatu zara, baduzula beste tituloren bat garai hortakoa sartu barko zenuke berriro dena. Bai, zila da nolabait pasata. Bai. Aukera bat daukazu, interino urteko ziurtagireiek sartzeko. Aukera bat daukazu. Iaz egin bazenuen, jazta aukera hori pasa zaizu, eta orduan konturatzen bazara zerbait gaizki egin zenuela, dena aurkeztu beharko zenuke. Aldiz, iaz ez nuen lekualdatzean parte hartu, eta zatuzu, nik sartu nahi ditut interinoko urte horiek ere orain kontatzen direlako, bueno, pues baduzu aukera hori sartzeko. Eta iaz parte hartu bat zenuen, pues iaztik ona egin dituzun kurso berriak ere, edo formazio berriak, edo koordinatzailea izan zarelako, edo tutoretza bat izan duzulako, hori ere sartu dezakezu. Bai. Aipatu ere lan esperientziari dagokionez, departamentuak ofizioz sartzen duela, eta hori nolabait kontrastatu dezakegu ze informazio duten, bale? Departamentuan. Gure ze informazio duten. Lekualdatze lehiaketeko orrialdean bertan, jartzen du badago pestaina bat, klikatuta bideratzen zaitu zure zerbitzu horrira. Orduan, eskatu zerbitzu horria, eta begiratu, kontrastatu, ea anagertzen den informazioa den, benetan zuek, interino bezala, edo funtzionario bezala, zuen lan esperientzia. Benetan hor, lan esperientzia osoa bilduta dagoela. Horrela ez bada, sartu beharko duzuelako, zuek eskaera berri bat egin beharko duzuelako. Zerbitzu horriarena. Bezago gaizki kontrastatzea, ze azkenean, bueno, pues egon daitezke fallo humanoak edo... Bai, eta puntuak izaten. Hori da. Hau pasatu dugu, eta hemen zer geneukan... bai, nola txertatu edo nola aurkeztu merezimenduak, bale? Guk esan dugu, bale, berretxi dute duzut berretxi departamentoak esaten duena, baina aleta guztiz ere nahi ditut sartu, iazko formakuntza berriak edo iazko koordinatzailea izan nintzela. Hora, hemen daukazue, tramitazioan, bai, merezimenduak aurkezteko botoi honetan sakatuta, ikusten duzuen ez hemen, merezimenduak aurkeztea, klikatuta, zabaltzen zaigu beste orrialde hau, eta hemen 5 pausu jarraituta, joango gara dena ziurtagiri guztiak sartzen, bale? Hau ja beteta dago, norentzako den, eskabidaren laburpena, nahi badugu oharren bat jarri, eta hurrengoa klikatuta, ja datu pertsonalak ikusiko ditugu, berez jarrita etortzen dira, hurrengoa klikatuzkero, hemen ja dokumentuak erantzi behar dira, oso importanteak formakuntza dokumentuak edo formakuntza ziurtagiri guztiak izaten direla asko, egin ditugun ikastaro guztiak, ditugun formakuntza guztiak, dokumentu bakar batean elkartu behar da, bai? Hori PDF bakar batean sartu behar dugu, eta beti ere dokumentazio guztia bi aldetatik ikusten dela. Eta dokumentu bakar batean. Bai, hau guztia dena den zehaztua dago hemen, merezimenduak aurkezteko puntuan, jarraibideetan jartzen du merezimenduak aurkezteko gida. Eta hor, zehaztua dago meritu bakoitza nola aurkeztu behar den. Zer dira batzuk modu batera aurkeztu behar dinak, eta beste batzuk beste modu batera. Bai. Orokorren esango nuke dokumentu guztiak banaka aurkeztu behar direla formakuntzak izan ezik, baina, bueno. Eta, bueno, bai, gero ere esan behar genuen, bueno, ez nahiz horretuko ba.
Vale, lekualdatze lehiaketaren prozesua nolakoa deno, ze datak ez izaten diren normalean prozesu honetan. Esan dugu parte hartzea orain izango da, azaroan, otsai aldera argitaratzen da partaideen zerrenda eta meritoen balorazioa, eta hemen 10 egun daude reklamazioak egiteko. Vale? Gero, urrengo pausoa da behin-behineko esleipenak argitaratzea, eta hau izaten da martxoa aldera. Eta hemen oso importantea, 5 lan egun daude prozesu osoari uko egiteko. Esan dugu uko egiteko aukera dutela bakarrik behin betiko destinoa dutenek. Bai? Baina hori, eta uko eginez gero, nolabait zure ordurarteko parte hartzea ezabatuko da. Bale? Prozesu osoari egiten diozuko. Ez diozuko egiten esleitu dizuten plaza horri. Prozesu osoari egiten diozuko. Eta hori martxoan izango da. Eta maiatza aldean, ja, behin betiko esleipenak izango dira. Eta hor ja ezin da uko egin. Hor esleitu dizutena, ja izango da zure hurrengo destinoa. Bai? Eta gero, ze gertatzen da lekualdatze lehiaketan parte hartzen badut, baina ez badut plazarik lortzen. Bale, kasu honetan, orain arte interino bezala lanpostu bat lortzeko parte hartzen zen genuen ATP-an. Behin funtzionario izan da, ez badut lekualdatze lehiaketan plazarik lortu, parte hartu beharko dut ATP-F funtzionarioentzat den ATP berezi batean. Eta hau izaten da, udako ATP masibo horren aurretik. Orduan, hori, interinoen aurretik parte hartzen du nolabaiteko lehentasunarekin. Bai, lehenengo ateratzen dira bakante eta ordezkapen guztiak funtzionarioentzat, eta gero, haiek aukeratu ondoren gelditu diren plaza horiek dira eskaintzen zaizkienak interinoei. Bale, eta ATPF honetan, zein da segitzen den urrenkera. Nola dakigu zein den nire aurretik dagoen funtzionarioa. Bale, lehenengo egongo dira zerbitzu osasun arrazoiengatik, zerbitzu eginkizuna duten funtzionarioak. Ondoren egongo dira lan karga faltarengatik, haien betiko destinotik desplazatuak izan diren pertsona horiek. Hauek barkatu dira, beraiek erabaki zutenak bere borondatez suprimitzea, baina zentroan ikusi da ez dagoela beste modurik, ezin dutela lanik egin, ez dagoelako lankargarik, eta dira azkenekoak iritsi zirenak zentroan, orduan desplazatuak dira. Esango zu, Jose gaizki, ikusten duzuenez, azkenean dira aurrenekoak pasatzen direla aukeratzeko zentro bat, eta gainera mantentzen dute, jarraitzen dute puntuatzen meritoak beraien zentroan. Ez dituzte puntuak galtzen. Osea, zu batean bidali zaituzete beste eskola batera, gainera aukeratu duzu lehenengoetarikoa, osasun arrazoengatik oso gutxi izaten dira. Oran, zu zara lehenengoa aukeratzen plaza, baina gainera jarraitzen duzu puntuatzen atzean utzi duzun zentroan. Orduan, pues bidali zaituzte, baina ez daude egoera bat ere txarrean. Bai, badituzte nolabaiteko privilegioak. Bai, aukeratzerako momentuan ze ezin dute segitu haien behin betiko destinoan. Bale, ordan hori konpensatzeko, ematen zizkie TPF-an, adibidez, bigarren urrenkeran ez, bigarren postu horretan plaza aukeratzeko aukera. Ondoren ditugu, euskaraz irakasteko konpromesua betetzeko, beren ikastetxetik atera diren irakasleak. Gero egongo dira, behin betiko destinoa duten funtzionarioak. Ondoren, adingabeko seme alabaren zaintzarengatik edo salbuespenezko egoerarengatik ematen dira beste zerbitzu eginkizun batzuk egoera horretan dauden pertsonak daude. 6. posizioan daude praktikaldian dauden funtzionariak. Ondoren, 7. behin-behineko destinoarekin jardunera itzuli direnak. Hauek dira behin betiko destinoa izan duten pertsonak, baina arrazoi ezberdinengatik galdu dute haien behin betiko destinoa eta orain bueltatzen dira ikastetxera edo lanera behin-behineko egoera. Eta 7. posizioan aukeratuko dute haiek. Eta azkenik ditugu irakaskuntzako lanpostuetan prestakuntzarako zerbitzu berezietan aritzeko izan gaiak. Bai. 7. izango litzateke beraien borondatez suprimitu dutela plaza bat, ikusten zutelako minus batean zegoela, eta gero ez dute lortu beraiek eskatutako beste plazarik, ez? Uste kaso honetan egongo ginetekela? Izan daiteke adibidez pertsona batek eskatzen badu eszedentzia
interes partikularraren gatik, gehiago Vale. dira horiek, hartzen dutenean interes partikularraren gatik eszedentzia, luzatzen bada eszedentzia hori galtzen dute haien behin betiko destino. Vale. Eta orduan gero bueltatu nahi dutenean eskolara, ez badago tokirik, galtzen dute. Galdu dute haien behin betiko destinoa, eta orduan hori dira, bihurtzen dira, behin-behineko destinoarekin gelditzen dira, eta berriro parte hartu behar dute leku aldatze lehiaketan, lortu arte behin-betiko destinoa. Bai. Bueno, pues, paseko gara pixka baremora, ez? Vale, paseko naiz ni. Bai, baremoa zehaztua dago lehenengo eranskinean, bale? Deialdiko lehenengo eranskinean. Orduan, leku aldatze lehiaketan barematzen dira 6 atal ezberdin. Lehenengoa da antzinatasuna, bigarrenak katedradun izatea, 5 punturekin, hirugarrena merezimendu akademikoak, 10 puntu gehienez, laugarren blokea da zuzendaritza kargoak eta beste funtzioak, 20 puntu lortzen aldira. Ondoren dugu trebakuntza eta formakuntza, 10 puntura arte, eta azkenik beste merezimenduak, 15 puntura arte. Orain aipatuko ditugu banan-banan, kenduta katedradun izatearena, ze horrez dago beste zehaztasunik, bale? Sartuko gara da gainontzekoetan modu zehatzagoan. Bale, antzinatasunari dagokionez, aipatu hau, lehen esan dugun bezala, departamentuak ofizioz entregatzen du. Baina badazpada, gomendatzen dugu informazioa kontrastatzea zerbitzu horria eskatuta. Bale? Ordan antzinatasuna alde batetik dago ikastetxean antzinatasuna eta bestetik kidegoan antzinatasuna. Lehen ere aipatu dugu parte hartzen duzunean, behin betiko destinoa izanik parte hartzen duzunean eta beste ikastetxe batera mugitzen baldin bazara, galtzen dituzula puntu batzuk. Kasu honetan galtzen dituzu ikastetxean antzinatasuna blokeari dagozkion puntuak. Kidegoan antzinatasuna blokekoak mantentzen dituzu. Zeia, kidegoan horiek mantentzen dituzu betiko. Ja, zure bizitza profesional osoan zehar. Bale, ikastetxeko antzinatasunari dagokionez, Angelak lehen aipatu bezala, ezberdin puntuatzen dutela urtearen arabera. Lehenengo eta bigarren urtean, urte bakoitzak 2 puntu emango dizkigu. Hirugarren urtean, 4 puntu, eta laugarren urtetik aurrera, urtero 6 puntu gehituko zaizkigu gure ikastetxeko blokeari. Bai, hori behin betiko bezala ari bagara lanean. Behin-behineko gisa lanean ari garenean urte bakoitza 2 puntu dira. Eta ez du inporta zenbat urte pasatzen diren. Hau da, hemen behin-behinekoa garenez, ez du urtetik urtera gehiago puntuatuko. Bale, hori da, behin-betikoek duten plusa edo. Bale, zailtasunezkoak diren plazetan, lanpostu edo zentroetan, aparte, ematen dira urte bakoitzeko 2 puntu estra. Nolabait, baloratzen da, esfortzu estra hori egin behar izatea, puntuazio estra batekin. Bale? Eta gero, kidegoan antzinatasuna, da, kidegoan urte bakoitzeko 2 puntu, eta gero beste kidego batean ari bagara, eman daitezke 2 egoera. Beste kidego hori baldin bada maila berekoa edo altuagoa, urte bakoitzeko 1,5 puntu ematen dizkigute. Baina aldiz, gure kidegoa, baino maila baxuagokoa baldin bada, urte bakoitzeko 0,75 puntu emango dizkigute. Bai? Eta hori balen aipatu dudana, zerbitzu horriarena kontrastatzea, bale hori importantea da. Interino bezala, izandako esperientzia, kidegoaren barruan zenbatzen da. Bale? Duela 2 urteko berrikuntza izan zen interino gisa izandako esperientzia kontatzen hastearena. Bale, bigarren puntua zen katedradunena, baina hori esan dugu ez zituela zehaztapen gehiago, orduan ez gara sartuko. Hurrengoa da merezimendu akademikoak. Eta hemen 10 puntu lor daitezke gehienez. Antzinatasunean ez genuen zehaztua gehienezko topea, ze ez dago toperik, bai, ez dago puntuazio maksimorik. Hor, beti zoaz batzen, bai, gehitzen. Gainontzeko atal guztietan bai dago maksimo bat. Merezimendu akademikoetan dira 10 puntu gehienez. Hemen puntuatzen diren titulazioak dira doktoretza, graduondoak eta aparteko sariak. 5, 3, 2 eta 1 puntuekin, bai, bakoitza laburren ez urren. Gero, unibertsitateko besterako titulazioak baldin baditugu, gradua baldin bada 5 puntu lortuko ditugu, lehen zikloko titulazioetan 3 puntu emango dizkigute, eta bigarren zikloko titulazioetan beste 3 puntu.
Gero daude hizkuntza eskola, musika eta dantza tituluak, lanbide heziketako beste titulu batzuk, eta hori bakoitzak diru bere zehaztapenak, baina, bueno, bat eta erdi 4 puntu bitarte dira ematen direnak, bale? Eta kasu hauetan tituluaren kopia eskaneatuta entregatu behar da. Vale. Oso ongi, bueno, pues laugarren puntuan ditugu karguak, bai, ikusten duzuenez, hemen pixka bat gehiago, 20 puntu ematen dituzte gehienek, eta ikusten duzu hau ere ofizioz entregatzen duela departamentuak, bale? Gehien bat zuzendaria edo zuzendaritzan egondakoak, zuzendaria baldin bazara 4 puntu ematen dizkizute, zuzendaritzan 2,5 puntu urteko, baina jakin da 20 puntu direla gehiengoa, bale? Eta gero badaude beste funtzio batzuk, adibidez tutore izatea, tutore izatearena ez dakit berrekuntza izan den edo ez? Orain Ez hori sartu zuten iazko berrekuntza izan zen, ez da? Baina bai, gogoratu tutore bezala, interino izan da, tutore funtzioa izan baduzu hori ere aurkeztu dezakezula. Bai. Vale? Eta orduan, jarri barko zara kontaktuan zentroekin. Bai, ikastetxe guztiekin. Oso erresa da, email labur bat bidalita, zure datuekin eta ze urtetan egon zien eskola horretan, oso ohituta daude zuzendaritza taldetatik eta oso azkar bidaltzen dizute ziurtagiritxo bat, eta bueno, jakin 5 puntu direla gehienez, urte bakoitzeko tutore izateagatik puntu bat dela, beraz, bueno, 5 urteko tutore lanak kontatzen dira, baina, bueno, importantea da hori ere kontutan hartzea. Gero koordinatzaile lanak ere baloratu egiten dira, koordinatzaile garenean, eta bigarren hezkuntza, mintegi burua, departamentu burua, bai, ditugun kargutxo guztiak kontatu egiten dute. Zuzendaritzaren ziurtagiria entregatu behar da. Hau, zer esan egenen honekin? Bai, hori, tutore izate... Bale, tutore izatearena. Bai, zer besteak, zuzendaria eta zuzendaritzako kide izatearena ofizioz txertatzen dizute departamentutik. Baina tutore lana ez, hori da. Tutorea edo koordinatzaile edo beste funtzio horiek zuk justifikatu behar dituzu, orduan eskatu behar duzu ziurtagiri bat zuzendaritzan. Zuzendaritza eskola bakoitzari. Gero daukagu trebakuntza eta formakuntza. Hemen 10 puntu ditugu gehienez. Egiten ditugun urteko formakuntza guzti horiek 35 orduen barruan eta norberak egite dituen formakuntzak edo aurretik egin dituenak, hori guztiak doaz puntutxoak batzen eta 6 puntura arte iritsi gaitezke, bale? Iristen da momentu bat, ja hori gaindituta dugula, eta, bueno, 6 puntutik ezin garela pasa, bale? Hau da, lehen komentatu dugunako dokumentu bakar batean aurkezten zela. Gero, bestalde, horretaz aparte, hau interesgarria da, baita ere puntuatzen dira, ematen diren formakuntza jarduerak. Orduan, iritsi daiteke ere momentu batean, zu animatzen zarela, edo koordinatzailea zarela lan taldetxo batena, eta kasu horretan, 3 puntura arte ere ematen dizkizute puntuak. Bai, beste bide batetik doa. Eta beste espezialitateak, hau zintzen... Ez nahiz gogoratzen. Geratuko dugu anexoan, bai, bueno, beste puntutxo bat dago. Hori, 10 arte, beste formakuntza txoren bat. Ziurtagirin kopia eskaneatuta, bai, printzipioz, hori ez da konpulsatu behar, eskaneatzarekin nahikoa da. Eta azkenik daude beste merezimenduak, direla 15 puntu gehienez, ongi irakurri behar dira zehaztapenak, eta hemen daude argitalpenak bai entregatu behar direla eskuz departamentuan. Hauek bai hurbildu behar zarela, ez da eskaneatu behar, eman behar duzu ale bat, eta gero itzultzen dizute handikan hilabete batzuetara, baina ale bat entregatu behar da. Bai, eta aurkezteko hitzordua eskatu behar da aldez aurretik, bale? Deialdiko orrialdean bertan ere badago zehaztua argitalpenak nola aurkeztu behar diren, ze badute prozedura berezia. Berezi badaukate, bai. Gero daude ikerketak eta berrikuntzako sariak, meritu artistikoak, literarioak, hezkuntza administrazioko lanpostuak, epaimai batean bazaude, grado eta masterreko praktiken tutorea bazara, hori interesgarria da, praktiketan baldin badaukazu unibertsitateko norbait, ere horrek puntuak ematen ditu, eta azkenik, euskaragatik ere 3.3an ez badizute baloratu, ez badizute hor puntuazioa eman, euskarari dagokionez, hemen ematen dizkizute. Bai, hemen ematen dizkizute puntuak. Zerbait gehiago, beste merezimenduak? Ez, honekin baremoaren atala bukatu txateman dezakegu. Eta azkeneko plantilla da egon daitezken ohiko galderak. Bai, askotan errepikatzen direnak, edo la. Bale, orduan, adibidez, lehenengo galdera, asko hemen bildu ditugu, sindikatoan askotan erantzun behar izan ditugu galderak, bale? Adibidez bat. Iaz, lehenengoa da, iaz hainbetiko destinoa lortu banuen, aurten parte har dezaket.
Aurtengoan, bai. Aurtengo lekualdatze lehiak eta esan dugu dela erkidego mailakoa eta erkidegoko lekualdatzeak ez du antzinatasun eskakizunik. Orduan, aurtengoan erkidegokoa denean mundu guztiak parte hartu dezake. Ez du importa, iaz destinoa eman bazioten edo duela 2 urte, ez du importa, bale? Zein momentutan lortu zuen destinoa edo destinoa duen edo ez duen. Mundu guztiak parte har dezake. Vale. Egiten diguten beste galdera bat, edo, guri burutik pasa zaiguna, da ikastetxe batean, baldin badago lanpostu bat baino gehiago espezialitate batean, lehen hezkuntzako 3 plaza daude, eta gainera 3ak bakante, emagun, bale? Ea, gero aplikazioan egin behar dituzun 3 eskaera, ez? 3 plaza daude, eta nik eskaera guztiak egingo ditut. Ez, egin behar duzu bakarra, bai? Eta programak berak, lehenengo esleituko dio bati, gero beste bati, puntuazioaren arabera, baina zuk eskaera bakarra egin behar duzu. 3 aldez jartzeagatik ez duzu aukera gehiago izango, eta batekin nahikoa da. Bai, beste bat, jakin daiteke zeintzuk diren datuen plaza errealak? Plaza errealak ez dakizkigu inoiz. Zergatik, lehen aipatu dugu, hasiera batean lehenengo parte hartzea egiten dugu, horregatik esaten dugu itxuan parte hartzen dugula. Lehenengo parte hartzea egiten dugu behin-behineko plantillekin. Eta gero, esleipen horiek ematen direnean, sortu daitezke erresultak. Orduan, ez dugu jakinen inoiz 100% zein den egoera erreala. Bale? Baina plantillekin dugu nolabaiteko hurbilpen bat edo informazio pixkat lortu dezakegu. Vale? Baina plaza errealak 100% ez ditugu inoiz ezagutuko. Hori da. Beste galdera bat izaten da, ea interino garaiko meritoek puntuatzen dute. Hau komentatu dugu lehen, bai puntuatzen dute, interino batek jarri zuelako edo parte hartzaile batek jarri zuelako elegite bat, barkatu funtzionario batek, eta onartu zioten, eta duela 2 urtetik ona, bai puntuatzen dute, puntu horiek, bale? Bale, hurrengoa, nola ordenatzen dira lekualdatze lehiaketako partaideak? Bale, esan dugu, badagoela baremo bat, eta orduan, partaideak ordenatuko dira baremo horren arabera. Justo plaza lortu berri duten pertsona horiek ezin duten ez meriturik aurkeztu, horiek parte hartzen dute urte normaletan, aurten estabilizaziokoekin salbuespena eginda, baina urte normaletan parte hartzen dute oposizioko nota, azken nota horrekin. Bai? Orduan, baremo horren arabera ordenatzen dira parteide guztiak. Hori da. Ibiltariak diren plazak eskatu behar dira? Ez dira derrigor eskatu behar. Eskatu daitezke, interesatzen bazaizu, baina ez duzu ez ode behartuta eskatzera, beraz ez dizute inoiz esleituko, zuk nahi ez bazenuen. Ez dira modu forzosoan edo derrigorrezkoan esleituko. Gogoratu hori, 5. eranskinean adierazita daudela zeintzuk diren forzoso esleitzen ezin direnak esleitu. Vale? Hori da. Dokumentuen inguruan, konpultsena argitu momentu batean, duela urte batzuk, bai dokumentuak aurkeztu behar zirela konpultsatuta, baina gaur egun ez. Vale? Kopiak aurkeztearekin eskaneatuta nahikoa da eta onartzen dituzte horrela. Gerta daiteke jartzen du momentu batean baloratzen dituztenak, ziurtagiroiek izatea, nik hau ikusi nahi dut, eta orduan konpultsa eskatzea, gerta daiteke, konpultsatua eskatzea, eta orduan zuk entregatu behar duzu, orduan jakinda ezazuela hori gerta daitekela, baina, ez da gertatzen, ez da ohikoena, ez da oso gauza ohiko izango. Bale, eta ikusi dugun beste galdera nahikotxo errepikatzen dena da, behin betiko destinoa izan da, behin-behineko esleipenetan destino berri bat eman didate. Posible da behin-behineko esleipenetan beste destino bat ematea? Hau da, nik parte hartu dut, behin betiko destinoa dut, parte hartu dut lekualdatze lehiaketan, eta borondatez, eta esleitu didate nire 3. aukera. Eta oso pozik nago, lehen komentatu dugun adibidearekin segituz. Erabaki dut aurrera segitzea prozedurarekin, baina gero iristen da behin betikoa eta bapatean nahi sorpresa, jaz didate eman nire 3. Igual orain eman didate nire lehenengoa eta haze ongi, edo eman didate nire 10. Bai, orduan, bai, egon daitezke aldaketak, ze esan duguna pertsona baten erabakiak, nire aurretik dagoen pertsona batek uko egiten badio prozedurari, horrek ekartzen du domino efektu bat eta gainontzeko guztiongan eragina du. Orduan, bai, aldaketak egon daitezke, behin-behineko esleipenetik, behin betikora. Bai. Hauek dira buratu zaizkigun galderak, izan daiteke zuek beste batzuk izatea, oso konkretuak,
Kasu horretan, eskatzen dizuegu telefonoz deitzeko, esteilasera, goiz eta arratsaldez gaude, baita ere e-mail bitartez ere idaztea, eta hemen izango gaituzue edozein galdera erantzuteko. Ezer gutxi gehiago, ez dela horren zaila, pixka bat nekagarra izan daitekela meritu guzti horiek aurkeztea hasiera batean, eta behin-behinekoak zaretenok ere zerrenda luze hori betetzea, animo eta ea zortea daukazuen prozesu guzti honekin. Hori da, zorte hon. Gerarte, agur. Agur.